Kaixo, nik gaur azolos luminosos egingo dut. Lehenengo azoloa suduretik sartuko dut. Eta gero atxiz egingo dut. Atxiz! Eta gero hauan sartzen dut. Eta puskar bat botatzen dut. Eta listo. Kaixo, ni Maria naiz eta itzulapiko magia egingo dut. Lehenengo itzulapikoa behar dugu eta txanpon bat edo gauza txiki bat. Lehenengo bolondrez bat behar du. Maria, torre. Lehenengo pausua txampona sartzen dugu eta horrela erortzen da, ez? Sartzen dugu. Luego, ya está. Kaixo, ni Borja naiz eta magia truko bat egingo du. Oial magikoa deitzen da. Lehenengo oial eta txanpon bat behar dugu. Oiala horrela jarri behar da eta txanpona hemen. Ya está. Kaixo, ni Ane naiz eta txanpontxo trukoa egingo dut. Txanpona eskuan dakat. Eta egotet beste eskura pasa, baina hemen dago. Orduan, berriro egiten dut, hemen pare bat buelta egiten ditut. Eta ez dago.